Ikusi zue, Bilabona Connection. Misterioen investigatzailea hemen dakau. Mikel Paradizal, Gabon. Gabon, Alkaita, Gabon, misterio zaliak. Gaurko zekarri dieguk. Ba gaur! Pegamentua! Azkazak ez dut zea, izarri eta buzkak eta gaur. Gaur misterio politiak harriet. Zu, kaja de horrozo, banku batean jute zea, kaja de horrozo, kasu honetan. Bai? Da, milioi erdila sartzezu, eta ikusi zemate. Milioi erdila pesetatan, nahi? Bai, pesetatan, antiko pesetatan. Eta ikusi zemate izuet. Pixu, ba. Aregitxak. Bai. Ik, horren dikaren, dirua zartu ditek. Ez, ez, nik esan egin, ez, kasu... Hau entzera, soltero bide izela. Ez, ez, kasu utopiko bat, dian. Aleketan. Milioi erdila sartzek, eta ikusi zapla, zer regalo eharra mate izuen. Pixu, ba. Pixu, ba, bai. Hau, ze, ama bostu nien gainean pixatu, eta laro ikilo egin, ja, klak, klak. Iatza, ez, bai, eta gero, ez, ez, alpea perdi da, zertak da, dizu. Jo, komuneko, ze, egin, nimerari ekin, txokon bat denuntzi. Oide, txokon bat denuntzi, alfombrilean onduan da, txak, antxe usteko. Hau, zertako, eh? Bau, regulatzeko izango la modernu, gizate, ja, lehenu aurrotz izate zuen, da, oin modernu. Milioi erdi bat, eta, hau, opari. Hoi da, hoi da. Hola, hola, irazik ustu, bat diru, ba. Ez hon baki kasu pasa zaitu eta esan dut, ba, bueno, kaja horrozetan ematetxuen, da eman dituen erregaluk, investigatun behar dutela. Kaja horrozetako erregaluk. Erregaluk, bai. Po, erregaluk, erregaluk. Erregaluk, bai, bai, zera. Dilo, jaso behar da. Bai, bai, bai. Jo, daukau beste kasu bat, izate jala, beste, milioi erdi jasartu, eta eman dizizue, toalak. Milioi erdi bat, bi urtetan, milioi erdi bat, eufinatea. Eufinatea, bai, bai, plazo fijo. Plazo fijo, Zoya, puta, truk, opari. Bueno, atea, solita joan imaiz, atea, txio, kaka punta pistola, bai. Bueno, a ver. Oye, bai, ikustak ze toalla arra, que bat izizuen, eh? Esquisita calidad, Portugaletik ekarretako egizango, ja? Esquisita calidad, eh? Oye, hola pasata, ze, papel de lija, bentzera. Jo, oxio, goxua. Bai, oye. Makilla jakentzeko, te, arki. Arki, bai, ikusi. Dinat jo, Portugaletik jun, handagaz, ja pasata, opari hori gazia, kajar osegiu. Iru mila euros hartuta, toalla zekillo, que matia, ez toda, eretxi. Bueno, oazen urrungua kin. Leno emate zituen gauzak, zean, esto... Liburuak. Bai, liburuk, oso praktikak izate dela, adibidez, Cerámica del País Vasco. Cerámica del País Vasco. Etxe gu este tamen guazatik, goindala, Caja Horrez Provinzion zanien emate zuen, eta ikustezu, ba, nola dian, jazuelak, marmitak, zapotuak, eta olako gauzak. Hoi normalian, telebizio onduan eta jartze guazak. Bai, oida, bai, igual, omaia regulatzeko, zera, desnibela bani bukak, jak, jazuen jarretu. Hortako, bai, harrak. Bai, gero, viejas canciones de Donostierrez, bada beti hola lokalismoa jotzen. Viejas canciones de Donostierrez. Oide, klak, de partiturakin, hola. Eta gio, unia iri, ba, zera, aurrua, aurrezkila, hola, pixikat, hola, sartzeko, edukatzeko, zer dan, ba, itxe, fundatu zen klu juvenil, osituan, klu juvenil. Oide, eta ematez izkilean, ba, zera, kolezioak albunanak, eta izartzen, argolanak, oida, bai. Iku miak engantzatzeko, hoben hau dago, jendia hola platin indar rumenin kromuakin, eta hi hemen txat. Platin indar rumenin! Bai, eta hi harrik oztorra kromuakin. Ondo ziok edukazi joa teatzea, ba, bueno, miak eta aurreatzeko eta ahorratzeko eta hola, baina jode, gai bat atraktibo segua jartzak, hemen ararazko borda baino, ez tekitxuzia baino. Ez tekitxuzia eta sumak erdo hola kromoekin, ladago eta bina, haide muakai. Hau eukitzia baino, eta joi dirua kotxean, hazin horretzi. Oide, eta algun honen ondoren, ikus ezagun zer dut gure, bai? Zer, karretu jakin gaur, bai? Traste karretu gaur. Jo beste gauza mitiko bat izan dek, Caja Horrozeko tumbona. Ikuste. Bai, bai, bai. Haure, bai, beste ez dakizien bat diru sartu, eta izate guan tumbona. Hau, eixe ingo nahu zer, bai? Eixe ni proazak, haber, nolako badan. Konte hori, be, haber, zatela usteata. Jo. Bat diru sartu, berda, hau jasotzeko? Ba, ez dakit, be, irun mila pesta bateola, baina hau aspaldikuek, hau regalo retro. Bai, jarri hola guztua, txak. A ver, eta atzeak ez aldiko dintzen? Ez, izan egin, milagruak, ozei, erregalo, ez? Hortako beste lau milioi zertu biara. Karo, beste lau milioi. Hau oso nahi guan, ba, aralarria juteko, eta kotxe onduan jarri, eta ez zutan txango egin. Oixe, antxo alata janez, txak. Zein du hemen guen jometo, zein du? Bai, guazen mendia, eta hemen du, zein jai hemen harita. Eta mendia esan dekin lagoen beste regalo izatek, bajila. Bajila. 18 piezas. 18 piezas. Oide. Bai, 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 hemen txede platera, portzelan auskalo nungoan dan, bidazoko ez da izango nik uste. Erregalo emateko. Izango han madein Taiwan o madein... Ah, oso hona, tiro platera. Karo, tiro platera gotola, hau ya, pa. Ikusta ze pixu bat egen? Erregalo emateko? Bai, egin erregalo emateko. Bintzen pixu bat zeketa, ilusi joite zea pixu bat duken erregaluak. Bai. Hande honor, hande, kaballo... Egin jala, bai, pixu bat egon da bila, da? Bai, irik, buena. Espero etzako, tia. Plateran da onduan, ba, bueno, kozina segitzeko, zartarik, teflotia, gini. Ai, teflotia, bai. Teflotia, zertek teflotia, zehiti txuzia, teflotia. Aurrera, arrautza ez teatzeko materiala izate.
zuen... Ah, ara eta prejitu ez jartzeko. Oia, prejitu bau, torte jaitzeko. Eta pertinan puta zertan jartzeko. Berri bialako, ara. Jo, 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 usatu gara, ez den zen, beha kamiketako usatu gara. Eta kazuelare, bai, honen onduane, kazuelare bazidok. Kazuela, lapikua, hori da, kazarrosekua, hori bai. Kazarrosekua ere bai. Eta zen badiru zen pelatzen altako? Ba, beste berreun mila besta, oike egoen da la 6 jazturteko regalo bat juk. Eta gero, egoen etxako, ekutxiko izor, ik alzeluntzia, beste la kamara genuka, ondo ateatzen da. Zekin, oi da, bai, beste la plano kazuela izango koko, no me dizan da. Erregaloik, onena, eman duena guain arte, kaja dorozendek, Real Sociedad en bandeja. Hoy de Bausan Real Guayana. Hey, igual descuete es Noni, ya con eso. Ni han ni John. Ahí va Dios. Ahí es Garaico, ¿eh? Ahí. Hola, Itzola. López Ufarte, nacido en Fez. Y digo, ¿las? ¿Ves aquí? ¿Me creen aquí? Hoy de la roña que le va ahí, ¿eh? Oh, ¿Istú una mutilla? Me cago, es cantinera que no. Cantinera que vengo a vos, ¿no? Cantinera, cantinera en falda plisato. Hoy ya yo. Pandero la quinta. Pandero la quinta. Hoy de. Hola, mítico, Hola, Gipuzkoan bintzat. Zeitxetan ez da olagoi. Hoi da, bandeja zeitxetan ez da. Zeitxien dena erdo hilduta zion. Bai, erdo jajan da. Eben, materiala erra izango izan da. Baina, gipuzetan hau erregalo retro nata polikien hau izan da. Polikien, arkipadi. Habe reala besegitzen nire bat zen. Baina, xire gona etxakallatea. Baina, xire gona etxakallatea. Baina, xire gona etxakallatea. Mandeja bezala dira, eh? Baxirik horre, emoten, eusen. Hortze torri ez, kamil bat egin, o? Baxirik horre bilekin. Bueno, beste ikan elde? Ba, beste ikan gutxi niruzatzaik. Ez, gutxi, ez? Hala, xo, datu nastia, bo bila. Bai, eta emendik, saludos nea mai, zera, ez da gozea. Bai, zuzak amai, bai, zuzak amai. Bai, hala, xa. Bueno, rekuperazio hau zaude, animo, animo, zera, kapezik ematea eta amai. Bai, bueno, ba, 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 ba